Irratia egiten jarraituko dugu, irratia egiten duten 3 lagun agurtuta. Martin Lizarraga, Josu Perez eta Lander Argote dira, Maketo irratikoak dira 3 eta Bilboko estudian daude gurekin hitz egiteko prest. Martin, Josu eta Lander, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Ondo gauz. Bueno, mikrofono aurrean ohituak zaudete, Bilboko gure estudioko mikrofonoen aurrean moztuagoak egongo zarete, ala beti bezain libre. Bai, askoz moztuago. Baliteke. Zuek zer zarete, auzoko edo eskolako lagunak edo non ezagutu zen duten elkar? Gu, txikitatik ikastolatik batera ginen klase berberan, eta egia da gero, institutan eta gero, leku desberdinita joan ginela, baina beti gonga batera, kuadrilla modun, ez? Ezagutzen ez duenarentzat, honako hauek zarete, Maketo irratian. Etorri Maketo irratira, Jon Andrea! Etorri, Jon Andrea, Maketo irratira! No, ez egiten, zaila bakoitzeko spot desberdin bat, Ja, verdad. Aurrekoan nire gelan, orain nire sukalde. Eta horrengoa, batek daki! Urrekoan gainera nor daki, potente. Bueno, estamos on air. Hora hasiko da. Tu apurtu duzu hau, no? No, hori da nik apurtu son. Pum, etxero, Euskal Herria, pum. Ez dut. Eraztun batzuk ustut eroi zaizkizu. Ni hemen bat dakot. Bueno. Ongi etorri Jon Andreok! Maketo irrateko denboraldi berria! Beti hasten duzue, ongi etorri deigarri horrekin zuen saioa. Bai, ematen du bakarrik Josuk hitz egiten du Maketo irratean. Bai. Bueno, batxotan horrela izan daiteke. Bai, a ver, gustu dut hitz egita horretarako sortu genuen hau. Aklaratu nahi dut, esan dula Maketo bakoitza spot desberdin batean egiten zela, bere sukaldean, egin genuen bat Eliza batean, no? Urrengoa izan zen, no? Kontuz. Eta baimenekin nola moldatu zineten. Bueno, ezin dugu hitz egin, baina bai, dena legala da. Kontaktuak ditugu edonon. Hori bai da. Aita santuaren. Omenaldi batzen, ez? Goian bego. Aizue, hau entzun da, zuen ongi etorriak entzun da, guri hau etorri zaigu burura. Good morning, Vietnam! Good Morning Vietnam pelikulan Robin Williams Vietnameko tropa estatu batuarrak animatzen zituen irrati esatari batzen, showmana, eta horrela irekitzen zituen irratsaioak. Ez duzue pixka zuen burua identifikatuta sentitu energia horrekin? Orain esan da, gu Maketo irratien bihotza piztu egiten dugu beti, hasten garenean saioetan, eta horregatik, Josuk beti ongi etorri, Gogotsu bat, gogotsu bat. Gara Maketo Vietcom moduko. Aizu, baina Josuk beti horrela adostu zenuten hasieratik? Ez genuen ez adostu, holan nahi nuelako, ez dakizagatik hasi ginen. Azkenean bere ego guztia zarrera jaten du eta orduan ezin du esterik egin. Zen hasiera bat emateko, normalean gure saioak hasi baino lehen, beti gauz aurreko dana prestatzen, eta orduan hasiera emateko ez dekogunez klaketarik ez daulako zer, orduan oio batekin ematen nuen beti hasiera, ongi etorri Jon Andreok, eta hola geratu da. Ben, orduan Josu da ongi etorri esaten duena, baina zuetako bakoitzak bere nortasuna du Maketo irratian, ez? Martin, zu esaterako nortzara? Ni, naiz, aurpegia tapauta dekona beti. Ez dakit ikusi dituzuen bideoak edo soilik audiak, baina ni beti... Bai, aurpegia estalita eta txapela jantzita. Oraintxe bertan aurpegia estalita dauka, Bai. Noski, personajea, irrati mikro parean zaude orduan, personajea garatu behar da denbora guztian. Noski, hori izan behar da, denbora guztien eman behar dena, eta da hori, personaia ez, como aktore hauek de... metodo. Hori da, metodo, aktore de metodo, azkenean... Baina, metodori gabe eta pertsonari gabe, gero nire pertsonari eraz. Ni, baina aurpega tapauta orduan esan dezake, edo zer gauza. Entzun dezagun esaterako non laritzen zaren? Beno, Maketo lagunok, ni, Martin naiz, nire lehenengo esentziala. Txapela, zebakigu benetako euskaldunak txapelara betxen dutela betik, ez da inoiz eman ikusi, zemen aterako dira gauza oso politak. Nire bigarren esentziala, Threseko Funkos Popa. Hau, nire jarra favoritotatik atera dut. Martin, zer da, zure alter egoa edo zer da? Bueno, ni behitan Martin dintzen naiz, orduan nire alter egoa eta ni, igual, multiple bezala izango nintzateke. Outfita da ezberdina, zu gero zure egunerokoan ere irratiko Martin bezala aritzen zara? Saiatzen naz ez egiten. Hemen, Maketo irratira, hasten garen hitz egiten, evoluzionatzen du. Bai.
Beti ateratzen dut beste nire barnean dauzen gauza txikitxoak, hor, ba... Detaiak, Bai, hori da. Funko Pop bat aipatu duzu? Bai, hori izan zen, 10 esentzialak grabatu genituztenean, izan zala, tipo, 10 objektu zure bizitzan ezinbestekoak dienak, saltzen eta lan, eta ni, ia esan da esnekin zer hartu eta orduan hartu ditun, edo zer gauzak, ezetek aurkitu ditun gauzak, eta Funko Pop bat aurkitu dut Thresena, dela, LOL jokur pertsonai bat, eta super random, eta, bueno... Eta horra atera nun, eta, bueno... Eta horra grabatuta. Hori da, eta jarra batetik aterata. Lander eta zu, nolakoa zara? Zaila da erantzutea, galdera berri. Batzutan apur bat Martinekin parekatzen, Martineri nolabait jokua jarraitzen segitzenaz, baina beste batzutan Josugaz nago. Orduan nina apur bat desestabilizatzen duna, ez? Alde batera do bestera. Justo, Freudeko triangulo horretan sartuta, uste dut, Josu izango litzatekla supernia, ni Zera eta Lander nia, Josu eta bion arteko burruka eta eztabaidak baretzen pixkat. Hori da. Bueno, zuen irratia YouTubeen ikusten da, orain txentzule batek ere idatzi digu, esan digu berak YouTube bidez jarraitzen zaituztela. Hasieratik argitzen duten ikusten zen irratia egin bertzen dutela, zuen txapelak ikusi bertzirela? Bai, noski. Kontua da, irratia garen ala ez, hori nahiko galdera ona da. Inoiz ez dugu, gu egin nahi genuen nola baiteko podcast moguko bat, eta izenari jarri genion irratia, baina ez dakit irrati asko deko. Eske Maketo podcasta ez dauka sentzia honarik. Ez daukan puntxik. Horan irten zen, gainera hori irten zen WhatsApp taldetik, izen proposamenak tal, eta irten zen Maketo irratia, eta guztiok esan genuen ikaragarri zen. Lasai ez gauz intrusismo laboralik iten. Baina zuentzat zer da Maketo irratia? Nola aurkeztuko zeniokete zuen irratia edo zer da Maketo? Bai, galdera hau bagenekin galdetuko zen. Ez gara originalak izan badakizu, galdera basikoak egin behar dira. Bai, baina ez da erreza erantzutia. Nolabait da, baditu nolabait bi aurpegi Maketo. Bata da, gu kuadrilla modun kamarak itzalita izaten ditugun konbertsazioak ez badago meme bat, ez dakit, lautxi mino apur bat, mai batean esaten, ze barregarria gara, igual podcast bat egin barko genuke. Apur bat hortik, baina gero bebai norabait badakigu ez garela inbarregarriak denbora guztian, eta batzutan, inoiz ere ez, eta jendea bardugu orduan bebai balditugu gonbidatuak, izan ditugu hainbat gonbidatu, musika egite dutenak, adibidez Kalipotxo taldea Bilbokoa, bebai bikoizleak, Spidermander, eta gero batez ere interneten dauden eduki sortzaile asko euskaldunak dianak. Lehen esan duzue, sarrera bat Eliza batean egintzen dutela, sarrerak nahiko leku randometan egiten dituzue, baina grabatu berez Bilborroken grabatzen duzu, ez? Bai, normalian, hasieran dana etxetik grabatzen genuen, Discord bitartez, bideodeiez eginen, dana grabatzen genuen bertatik, baina, deskubritu, Tracking Bilbauko saria irabazi ostean, irabazi genuela, aurkeztu ginen bakarrak izan ginelako. Hori da. Esan beharra dago. Baina Bilborroken eman ziguten saria, eta Landerrek komentatu zigun, ostras, uste dute, entzunda zuela, podcasten bat grabatzen zutela Bilborroken, eta orduan igo ginen konsultatzera, eta espazio bat utzi ziguten, edonoren txat dagoena, izan ere publikoa dira goian dauden entzaiugelak, eta alizan eskero bertan grabatzen dugu, erreserbatuz gero, eta lekua ez badigute kentzen, bertan saiatzen gara dana grabatzen, bestela, beste lekuren bat bilatu behar dugu, eta horregatik batzuetan, nire etxean grabatzen ditugu saioak, beste batzuetan Eliza batean, nor daki. Eta edukia, nola sortzen duzue? Ze esan duzue, izan daiteke, edo bazen ez, lagun artean sortzen ziren elkarrizketak, hau zergatik ez dugu grabatzen, baina behin hasten zaretela, nola erabakitzen duzue, saio honetan honi buruz hitz egingo dugu. Batzutan egiten dugu aktualitatea, beste batzutan aktualitatea baino, lau helduek taberna batin kuñatu modu nazten dianan komentatzen segertatzen ari den munduan, baina bebai batzutan bakoitzak prestatzen ditu bere sekzio modukoak, adibidez Martin oso famatua da bere sekzioengatik, batzutan ezin ditugulako igo YouTubera, legalki gure buruak babesteko, eta gero bebai, konbidatuak egartzen ditugunean, beraiekin galdetzen dugun, zuek begoraintze bertan egiten ari zareten antzekoa, baina askoz ere kutreagoa. Gidoirik gabe. Gidoirik gabe beti?
Bai. Baten soilik egin genuen gidoi bat. Eta etzuen funtzionatu. A ber, baina pasatu ginen. Bai. Eza, etorri zen baten, Xabier Alkiza dela euskal bikoizle bat, Lufiren ahotsa ipintzen duena, One Piecen, euskaraz. Eta, gure txasen gure lehengo gonbidatu, ez dakit, garrantzitzu, ostras, telebistan irten dala, bueno, bera ahotsa. Eta orduan, gidoi txiki bat prestatu genuen, baina mobila izan zen, gidoi luzegi bat egin genuela, eta denbora gehiagi ongilen berari elkarrizketatzen, eta eskatu zigun, Xabier Alkiza, bukaren plan, mesedez, Jon Barno Nahikoa Eta, claro, gu horren plan, ostras, pasatu gara, eski, gauden gube, nahiko emozionatuta, gutxikitan bera entzuten genuelako telebistan, eta orduan guretzat ohore bat zen bera elkarrizketatxa, eta, claro, gure, ez dakit, fan sentimentuak, saioa sobrepasatu zuten. Geroztik bere zerrenda beltzan gauz. Bai. Aizu eta, zenbatero aritzen zarete? Zenbatero egiten duzu maketo erratia? Bueno, lehen zehatzen ginen egiten astero baten, baina benetan kristoneko zaila zan, ze azkenean gidoirik gabe, ideiarik gabe gehienetan, ze batzutan, nahiz eta gidoiarik ez esan, norbaitek pentsatu du, etxeingo dugu esaki zer, edo hasi ginen apuntatzen ideiak, egin genuen maketo irrati saio bat, panpinekin, eta orduan gu egiten roleplaya panpinek izango baginea bezala. Muppets bagina modun, bai. Bai, hori da, eta orduan, ideia horiek azkenean, dinamismo ematen dute, baina, egon dia, maketo, hainbeste, da, youtubera joan izatekotan, ikusa laitezke, hainbeste maketo, ikusten dara, eta nabaritzen da pilo bat, ez dakigula zer egiten ari garen, pero momentu oro, gauz, como embarrados, denbora guzti... Saturaos. Guztiz, esan barra, esentzia hori, oso undergrounda izan daiteke. Polita da, bez. Bai, ni gustatzen zait, baita, hori da... Maketoren esentzia, gure esentzia underground, pizka lokatxakoa, pizka... Hau da, mehatzaritza egitea modun. Zu maketoren jarraitzailea baza, ikusiko duzu harria, eta ikusiko duzu pila bat gauza ez direla oso onak. Baina, diamanteren bat aurkituko duzu bidean. Albina Stardasek dion bezala, arribitxeren bat, noiz behinka. Maketo zaleak nortzuk diren, dagoneko badakizue, zuen fandoma zein den badakizue? A ber, gutxi batzuk, oso gutxi batzuk. Dekogu Spidermander, fan amorratua, salaut Spidermander. No, baina, a ber, uste dut bakarrik 2 edo 3 gelditu gaituztela kaletu, ostras, maketo irratia, eta guretzat, ematen dugu guri ilusio gehiago, guri geldiaraztea, haiek gu ikustea baino, eta orduan, ostras, ezagutzen gaituzela argazki bat, eskatzen diogu gu argazki bat, rollo, ostras, maketo irratia entzuten duen entzule. Gertatu zen lehenengo aldiz, zuek, Julen eta zuk, eskatzen zeniatela argazki bat, agurtu zizuten ez dakin nori. Izan zen mundiala. Super random izan zen, eske gainera, egazkin baten gaundelako, eta esaten diot Julen nire lagun bati, egazkinan dekogu, gatibuko bateria jotzen duena. Ez dakit nor den gatibuko bateria, ni idea. Baina izan zen jeiztean, nire txatorpeiga ezaguna zen, eta jeiztean urbiltzen zaigu gizon hori, eta esaten digu, maketo erratikoak zarie, eta ni, ostras! Gatibuko bateria ezagutzen gaitu, ke? Esen gatibuko bateria zen beste gizon bat. Euskal sorkuntzan lan egiten. Norbait zen. Bai, baina, bueno, ilusio asko egin zigula gainera aeroportuan guri gelditzen. Bai, oso egia esan celebrity espazioa zen. Bai. Aizue, aste honetan, saiorik egingo duzue? Pentsatuta geneukan, arazo batzuk ditugu, gonbidatuen aldetik, eta, normalean saiatzen gara gonbidatuak bilatzen, eta, pues asko ez digute erantzuten, edo beste batzutan tartze dute erantzutea, edo beste batzutan gu, pues, prokrastinazioaren nola baiteko zuloan jausten gara, eta ez dugu ezer egiten, eta gero, bakoitza gure bere bizitza dekonez, saia da askotan, baita orain oporretan gaudenez, gaur karta blanca, ez da berra. Aste santua respetatu behar da, Gainera lutuan gauza eta santuagatik, orduan ez dugu... Beno, eskerrik asko, dolu hori alde batera utzi, eta oporretan egonda ere, bai pasaratortzagatik, Josu Perez, Lander Argote eta Martin Lizarraga, maketo irratiko esatariak, eskerrik asko gaur. Bueno, placer bat. Agur, zuei. Eskerrik asko, agur.